itxegin. Kaixo eta arratsaldeon ikusentzule zaitxustegon guztioi, Jilinan gaude Eslovakian Jaun Andreok Europa Ligako playoffetako joaneko norgiegoka, Jilina bertako taldea eta Atletik aurrez aurre, azken urratsa egin beharra dauka talde zurigorriak, Europa Ligeko multzoko fasean sartu ahal izateko, ligaixkan sartu ahal izateko, eta horren bestez, balekotzat eman joan den denboraldian eginiko guztia. Morales goraino, goraka ditugu Ernesto Valverderen mutilak, hasi da norgeiegoka, fizikoki ikusi egin behar orain talde zurigorriak zer nolako erantzuna ematen duen gaurko partidua da garrantzitsua benetan, eta Bartzelonaren kontra Camp Nou atera zuen 11koarekin alderatuta 8 aldaketa egin ditu Jaun Andreok. Ernesto Valverdek gaurko partidurako azkar partidua jokoan baita. Atletiken 11koa aipatuko dizuet, Iago Herrerin atean, Eneko Bóveda, Gurpegi, Laporte eta Inigo Lekue, Elustondo eta Rico zelai erdian, Sabin Merino eskuinaldetik, Aketxe punta erdiko lanak egiten, ezkerraldetik Ibai Gomez eta aurrean Kike Sola. Jilina taldearen aldetik, Bolesak atean, Mabuka, Babro, Skriniar, Letic, Pesovski, Benes eta Katxer zelai erdian, eskuinaldetik Paur, ezkerraldetik Smelic, eta aurrean talde honetako gizonik arriskutsuena, Jelis Kroaziarra alegia. Partidua jokoan esan bezala, eta ea zer nolako emaitza ateratzen duen gaur hemen, talde zurigorriak garrantzitsua baita. Lehendabiziko minutu hauetan Kementxu etxeko taldea, Jilina taldea espero genuen horrelakorik, atzo ere abixatu zigun Ernesto Valverdek. Aurrera oso errez joaten den taldea dela, area barruan zegoen Smelic, eskuinaldetik hain zuzen ere Jilina taldeko jokalari gaztea, eta baloia kornerrera bidali dute zurigorriek. Hasieratik erasora esan bezala, etxeko taldea, talde gaztea, bi jokalari veterano, 11ko honetan, Bolesak atezaina eta Pesovski kapitaina, baina beste guztiak oso jokalari gazteak dira Jaun Andreok. Erasoan etxeko taldea eta burukada hori, Paurrena, kanpora. Iago Herreriren ezkerraldetik. Hortxe jokaldi errepikatuta, Paurren burukada, Mikel Ricori aurrea hartu eta gero. Jarri du Atletikek baloia berrirore jokoan, luze, kanpora zuzenean, alboko sakea izango da Jilinaren alde. Esan bezala, Bartzelonan berdindu zuen 11koarekin alderatuta, 8 aldaketa Jaun Andreok. Halabeharrez egin behar izan ditu, Ernesto Valverdek lesioak batetik, lesio garrantzitsuak gainera, Xabi Etxeita, Mikel San Jose ez dago oraindik osatuta, ez da Ander Iturraspe ere, gainera Barsaren kontrako bi partiduak oso gogorrak izan dira, kementsuak benetan, eta eskaera fisiko handikoak, eta horren bestez, adibidez, Mikel Valentziaga eta Markel Susa eta etxean utzi zituen Ernesto Valverdek. Ikusi duzue, azkar nola ateratzen den etxeko taldea, Jilina taldea erasora egia da, horrek bere arriskuak dituela etxeko taldearentzat, horren ondorioz utsuneak eta zuloak ere uzten dituztela hor atzealdean, eta hoietaz baliatu behar da talde zurigorria etekina ateratzeko. Baloia aurrera berrirore, Jilinak atzera nio, Jelic, Matej Jelic Kroaziarra, talde honetan, golegile nagusia dugun gizona, Matej Jelic 6 partidutan, lehiaketa honetan, Europa Ligen, 7 gol egin ditu, eta Ligan Jaun Andreok 5. 12 gol daramatza beraz, 10 partidutan, Matej Jelicek.
Baloia luze Laportek. Ez da iritsi baloi horretara Kike Sola. Bolexakek jarri du baloia jokoan. Babro. Beratezainarekin jokatuz berriz. Eta zelai erdinaino luze eskuinalderantz. Bolexakek Inigo Lekuek moztu du. Inigo Lekuen ere partidu garrantzitsua gaurko hau. Ezkerre galaera bat aldatu du Ernesto Valverdek. Inigo Lekue atzean eta bera aurretik Ibai Gomez. Eta orain honetan Xabi Merino, Barsaren kontrako Joaneko Norriaukan hain partidun egin zuen urdulizko jokalaria eskuinaldetik. Moztu du Ibai Gomezek, Bolexak Erne baloi hori zuzenean urruntzeko arriskua luze ez da atera baina. Eta Erne baita Inigo Lekue. Ondo Iago Herrerinek Laporteri baloia jokatu nahian orain talde zurigorria. Berreskuratu berri hori Jelinak. Laporterengan jo du baloi horrek. Mikel Rico. Baloia eskuinalderantz. Andoa Xabi Merino, jokalari azkarra da. Ikus dezagun, bere parean du Letic. Bosniarra. Eta falta direzi du epaileak. Ez dugu aipatu oraindik. Ez da seinale txarra. Ovidiu Ategan. Errumaniarra, hortxe duzue. Xabi Merino. Joan den demoraldian bigarren B mailan, aurten lehen mailan eta jadanik titulu bat irabazita Xabi Merino. Berri hori etxeko taldea jokoan. Mabuka. Azken momentura arte hortxe izan du zaintzen Mabuka. Gula entrenatzaileak. Beste korner bat aterako du. Jilinak, bigarren okerrez banago partidu hasi denetik. Momentuz, baloiaren jabetza etxeko taldearena da. Jagorrerin, aginduak emanez. Eta kornerra ateratzeko prest. Letic, Bosnia-Herzegovinako jokalaria. Bere inguruan dauka baita Benez. Azkenean Benez gaztea izango da, 17 urte besterik ez Jaun Andreok. Jokalari interesgarria benetan. Mabukak moztu du, eskuinalderantz. Hortxe da Benez. Benezek arean ezarri du, nabarmen jokoz kanpo. Bai, da marrasaina oso argi ibili da hortxe. Arratsaldeon, Angel. Arratsaldeon. Entzuten zaitut orain. Bai, problema batzuk egon direz, bertatik etorri zezunak eta, bueno, ja, konpondu ditzaz. Konpondu ditugu, arazoak, ez? Bai, badagoz. Bueno, zer moduz? Ondo zan bihar, bueno, nik uste dute beraien taldea, oin arte ikusi duna, erazoan jokatzen dago, partidan bila dijoaz, eta esan bihar da jokolari gazteak eta trebea direzela, ben atletik aldaketa asko egin dituz Valverdek normala, hori nahi da esan konpixantza daukala, berak daukazen jokolari guztietan, eta bueno, hori ona da denontzako, nik uste dute hau talde apustu eta hobia da Inter Baku baina ikusi bia da ondino, eta oin arte partidoa ikusi duenan, ikusi dut atleti ondo sartu da, ondo antolatuta ikusten dut, eta, bueno, nahiko da bera momentuz. Zaine ongo da, eta seguruenik aprobetxatuko du bere momentua. Bai, argi dago, nik uste dute ondo antolatuta ikusten dut, presio beti bezala, konzentrazio ona, eta gero aukereko eukiko dituz, horre, beraiete, erazoan jokatzen dabe, zulua behitxiten dabe, eta atletikek espero degune aprobetxatea horreko gauza. Bai, loi luzea berrirore eskuinaldetik Jilina, Esmelikek erdiratu du, eta arriskua berrirore etxeko taldeak sortu duena, kontraerasoan oso azkarrak dira, ez du asmatu orain honetan, Paurrek, Jelitxekin batera, talde honetan golegile nagusia. Bai, golegile nagusia Europa Ligen, partida baten lau egin zabe, da bestea... Agerrak etxe baloi horren bila,
aukera gaur Agerraketxearentzat ere ikusi egin behar. Gaur deialditik bat kendu beharra zeukan Ernesto Valverdek eta Javi Eraso utzi du armailetan. Bueno, denboraldi hasiera bikaina izan da talde zuri-gorriarentzat, dinamika horrekin hastea beti ere garrantzitsu izaten da, Angel. Atletiken aldeko falta adierazi du epailea Errumaniarrak, Agerraketxe falta hori ateratzeko prest, ikus dezagun, are hartzean ikusten ditugu, Kike Sola, Sabin Benion ere hortxe zegoen, Mabukak urrundu du buruz, Agerraketxek ikutu, Kontrerasoan berrior eskuin aldetik, Gilina, baloia sakonean jogatu nahi zuen Schmelikek, ez du asmatu. Hortxe doa baloi horren bila Kike Sola, berarekin borrokan Babro gaztea. Nafarra nagusi. Falta dirazi du. Ategan epailea Errumaniarrak. Ondo hor, baloia babestuz Kike Sola. Badagizu ez egertatu zitzaion, Superkopako bueltako partiduan. Eta partidu batekin zigortu dutela, beraz ez duela datorren igandean Barsaren kontra jogatzerik. Ibai Gomez baloiaren inguruan, Agerraketxe ere bai. Area barruan sartuta, betikoak, Carlos Gurpegi, Emerick Laporte, Xabi Merino bera ere bai, Kike Sola, ikus dezagun. Ibai Gomezek jarriko du baloia jokoan. Zelaia ez da beteera bat, ez da gutxiagorik ere. 11.000 eta 300 lagun sartzen dira, baina ez da bete gaur. Atletik ikusteko. Ordoa Ibai Gomez, ikus dezagun. Epaileak txistua jotzen duenean. Mabukak urrundu du arriskua. Inigo Lekue. Kamerundarra ere jokalari garrantzitsua da talde honetan. Lesionatuta zegoen, gaur goizean proba bat egin du. Gainditu egin omen du. Hementxe daukagu eta hasierako 11koan berri hori erasoan Ernesto Valverderen taldea. Baloia arearantz, zuzenean Bolexak atezainaren eskuetara. Jarri du honek azkar gainera, baloia jokoan, Laporte eta Jelic, Jagorreri nagusi inongo arazori gabe. Bai, beraiek ikusten da... Atzo bere urte betetzea, badakizue. Bai, 35. Esan, Angel. 35 urte, 35, bai. Marka da, da maila emoten, berak laguntza ondiek egiten dut taldeare beti, eta nik uste hote mutil jatorra. Inigo Lekoen astu eginda hor pixkat. Azkenean berak moztu du, baloiaren jabetza galdu eta gero. Baloia zuzenean kanpora, ez jokoz kanpo zegoen hor Schmelik, jokalari gaztea. Lehen esan dakoa jaun Andreok, Pesovskik 32 urte ditu, Bolexakek 31,
eta Mabuka da gero zaharrena, 27ekin, baina besteak 20, 19, 23, 24, 19, 19, 17, 22, oso talde gaztea eta gehienak bertakoak, bertako arrobikoak gehienak. Hori be garrantzitsu da, eta ganera, bueno, zuk esan dozu, Petrovski, internazioala da ganera. Bera da, talde honetan kapitaina. Gaur egun 3. postuan da, Eslovakiako ligan, Fortuna ligan. 4 partidutan 8 puntu atera ditu, liderraren gandik, Trentzin taldearen gandik, 7 puntura dago. Erne, hor eta seguru, Jagorrerin, baloia Ibai Gomezentzat, sarrera gogorratzen hori, Babrorena. Ibai Gomezek sakonean, oso ondo, ikus dezagun, aukera izan dezak Atletikek eta gola! Gola egin du, azkenean Xabi Merinok, ikaragarria, 16. minutuan ordula ordenerako, jadanik aurretik talde zurigorria jokaldi polita, Babroren sarrera gogorra gainditu du. Ibai Gomezek, baloia zer nolako ondo sartu dion hor arean Xabi Merinori, Bolexakek ikutu egin du, baina azpitik huts eta batekoa egin du Urdulizkoak. Xabi Merinoren gola, huts eta bat, Angel. Oso ondo, bikain, bai. Ibaien jokaldia oso ona izan da, eta gero, zelan eskatu da ben pase sakonean Xabi Merinok, eta ikusi du, maizotasuna ez asmatu da bela. Nik uste toneri jokolariari, Ibaieri ganea olako gauza konfizentza eman kontzala, zergaitik aspaldik tokonak gutxi ikusi du, da berake pasan urtean arazo asko eukituzun, eta nik uste hote mutilari ondo etorriko zaila olako gauzak, da Atletiri asko beto, etxetik kanpan gol bat egin. Iruditen zait, talde honek, naiz eta ia egunetik egunean jokalari berdinak izan edo iaz baino konfidantza gehiago zari dela, iaz baino erregularragoa izango dela aurten, eta baloia berreskuratu du Agerrak etxek area barruan, Xabi Merino eskik ezola barkatu, eta urrundu egin du azkenean Jilina taldeko defentsak. Falta dirazi du orain Ezmelitzen falta. Epaileak, horti duzu Kike Sola. Beste aukera bat Atletikentzat. Esaten hain nintzen, Angel, iaz gorabera handiak izan zituen talde honek, eta iruditzen zait aurten finkatuago dabilela. Bai, eta nik uste hote, pasan urtean ez dakiz zergaitik, baina hasieran ez ziren ondo ibili, baina nik uste hote, oin urtean, kompetentzia handia dauganera, eta betik etorri zen mutilak gauza honak emonda betaldeari, Balberderi beraieri mondotzen konfizantzea, berdegunera urtetzeko, da ikusi du, Xabi Merino, eraso, da gero, nik uste hote, horrek espabilatu egiten dago beste jokolaria bai, Zuzaeta, bai Ibai, da horre jokolarian horren lekun kompetentzi dago, da honek gazteak etorri desena berriak, nik uste hote maila emonda bera, eta nik uste Balberde gero, eukiko dituzela, arazo berak eukiko dituz, 11 egiteko. Jokalari hauere garrantzitsua izango da Atletiken Gorka Lustondo, baloia Ibai Gomezentzat, ezkerrankaz jaurti, Babrok moztu du, eta ondoren Skriniarrek urrundu, Kike Sola, borrokan hor Skriniarrekin, Bolexak, atezainak urrundu, baloia berri hori Atletikentzat, Mikel Rico, gehiago da talde zurigorria iruditzen zait. Bai, jokos kanpatzetik aurrera etorri da. Gaztetasuna eta freskotasuna eta azkarrak dira, baina nik uste du gehiago dela. Bai, asko gehiago. Nabarmen. Kostaten zaio beraien taldeari atzetik altzatzen baloi jokatuta, da atzetik egiten daren presioaz, arazo asko daukaz taldeak horan jokatzeko. Nik uste beraien jokoa erasokoa dela, eta ganera baloi luzea jokatzen da benean, da aurreratute da benean, Atletiko taldea, hor dauka beran arriskua, jokolari askarrak eta trebea daukaz, baina hor baloi atzetik jokatuta eraso asko. Baloia kanpora orain,
Alboko sake izango da talde zuri-gorriarentzat. Hortxe da Eneko Bobeda. Bartzelonan ere partidu bikaina egin zuen. Laportek Inigo Lekueri ezkerra aldera. Ibai Gomez ere ezkerra alderago. Mabukak moztu du. Ondo orain Inigo Lekue. Baloi Atletik entzat. Aketxe. Lekue. Gilinak berreskuratu Desmelitzen bitartez. Hortxe da Benez. Azkar ezkerra aldera. Handik sartu da Letic. Eta alboko sakea Gilinaren alde. Benez. Jokalari ona benetan. 17 urte besterik ez, area barruan baloia. Zuzenean Jago Herrerinen eskuetara. Atera du honek orain Azkar, Kike Sola, bera dago aurrean bakarrik. Atzean du Ibai Gomez, berak jaso du. Erdian Ager Aketxek. Orain ezkerraldera, Gorka Lustondo ere aurrerantza. Kike Sola. Ibai Gomez. Gorka Lustondo, atzerago honek. Inigo Lekuerentzat. Mikel Rico. Baloia ikutu zondo. Baloiaren jabetzan portzentajeak ederki orekatu dira. Hasieran nabarmena zen baloiaren jabetza etxeko taldearen aldekoa, orain berriz 152, 148. Inigo Lekuek jarriko du baloia jokoan, atzera Gorka Lustondorentzat, Beasaindarrak luze. Merinoren bila, Merino kerdiratu. Etzegoen inortxere hor, baloi hori errematatzeko moduan. Ibai Gomez aserre pailarekin, Atletiken aldekoa iruditzen zitzaion alboko sakea, ez du horrela erabaki Errumaniarrak. Keinu itxusia, protesta keinu egin dio, Ibai Gomezek epailari, lehen da bizuka bisua, urrengoan txartela eragotziko dio Angel. Bai, aran da, nik uste bera ez da konturatu, baina hor ia azkanean nik uste berari jodetzela baloia marra alboan, baina bai, kontuzio kibia da olako gauzakaz, txartelakaz da. Kontrarasora berrirore Gilina. Esmelitzen bitartez, falta dirazi du. Laporta atera da atzetik. Bai, olako falta tatikoak. Esmelitzen barnaldia mozteko. Esan. Olako falta tatikoak egin zor zera erdian argitasunik ez eukiteko aurkaria pasea sakonean etxiko. Skriniar, atzera. Bolexak. Katxer ere gutxi agertu da. Hortxe da Pesovski. Mabuka. Vavro. Skriniar. Zelai erdian gehiago da Atletik. Erasoan, kontrerasoan hobe esan da, sortuko du arrisku etxeko taldeak Gilinak, baina Gilinako zelai erdiko 3 gizon hoiek, Katxer, Benez eta Pesovskik, gehiago beharko dute zerbait ateratzeko. Baloia kanpora, honen bestez berreskuratu du, baloiaren jabetza Atletikek. Eneko Bobedak jarriko du baloia jokoan. Jokoa lasaitu da. Gogoratu utxeta bat. Atletik aurretik markagailuan. Sabin Merinok egin du gola. Maizotasunez ganea, Lehendabiziko gola. Bai. Polita izan da jokaldi oso. Atletik kontrolpean dauka partida, zelai erdian nagusi da, ondo antolatuta. Horreka dinamiko ona, eta lapurtzen da benean baloia zelai erdian, aukerak eukiko dituz kontrarazuan berriro, aukera sortzeko.
Beraiek hasieran arriskua... Bertako... Ibai Gomez, lekue, bertako jendea esaten ani nintzen, etxeko taldea animatu nahirik dabilela, baina honezkero konturatu da. Dagoeneko konturatu da, ez dela partidu erreza izango Gilinarentzat. Ibai Gomezek ikutu du. Agerraketxeri sarrera gogorra egin dio Babrok. Falta dirazi du epaileak, hor lurrean etzanda geratu da Agerraketxe. Minkeinua hortxe duzu, Nik uste dut hor barkatu egin diola txartela, Bai, sarrera itxusi izan da. Oso itxusi iruditzen zait, niri. Gorka Lustondo. Behasaindarrak Ibai Gomezi, ezkerraldean du honek lekue, baina eskuin alderantz egin du, aketxerentzat baloia, atzera honek, urpegi. Zabaldu egin du eskuin alderantz, eneko Bobeda. Motzean, Mikel Rikorekin. Berriore eneko Bobedarekin jokatuz, Xabi Merino. Balbikoa eginez Bobedarekin, etzai ondo atera, baina bueno, kornerra atera du Atletikek. Ondo, oso ondo. Batere presari gabe gainera, markagailu alde, eta arriskatu etxeko taldeak, arriskatu behar du. Atletikek ateratzen duen, lehendabiziko kornerra. Lehen ezker aldetik falta bat atera du Ibai Gomezek, baina hau da lehendabiziko kornerra. Ibai Gomez berak jarriko du baloia jokoan, atera du, atzerantza, buruz Gorka Lustondok, ikus dezagun area barruan baloia, atzera Gorka Lustondorentzat berriore baloi hori ikus dezagun. Ibai Gomezek erdiratu, ez du errematatzerik izan Xabi Merinok. Eta jokaldi horretan ikusi duzue, baloia urruntzerakoan Gilinako bi jokalarik tupuste egin dutela. Eta biak gelditu dira hor, lurrean etzanda minez, ikus dezagun. Batetik Skriniar. Bai, kolpe galant hartu dago, Milan Skriniar. Kolpe galanta, bai. Eta bestea ez dakit ezote den Zebenes ez, Zebenes hor zegoen, Skriniarria zutitzen. Eta bestea Paur izan daiteke. Paur uste dute dela. Bai, odola. Hortxe bekaina ematen du pixkate zabalduta duela, eta behar bada igual puntutxoren batero eman beharko diote, jokaetenik noski. Epailea hortxe gain-gainean. Eta badakizue, odoletan ez dagoela jarraitzerik. Iruditu zait, hor zauritxikiren bat zeukala, bekainean. Urpegik ez du kontrolatzerik izan. Odoletan jarraitzen du. Paur da hori. Honena larriagoa dirudi. Badator, aulkirantz. Jakub Paur. Eta 3 urteko jokalaria. Ez dakit jarraitzerik izango duen, behar bada hor graparen bat edo. Angel? Bai, nik uste dut grapa batero bi, gutxien ez ipini Anestesiari gabe, ala? Bai, ezin dago anestesiari gabe, dita. Bai. Hore makinatxo bategaz, grapadora bategaz, klak, eta jazta, barrio barrura. Klik-klak, grapadora egin. Barrura, bai. Joko etenik, 27. minututik, hor bertako mutikoak. Armailak zemate, 8 mile? Beteta ez, beteta ez. 9.000 esango nukenik, 9.000 inguru. Eta horietatik, 70 zale zurigorriak. Hortxe jokaldia berri errepikatuta. Atzo Atletiken txarterrean, hortxe ikusten dituzue batzuk.
Atletiken txarterrean 55 bat etorriko ziren, eta gaur ailegatu dira baita bienatik, Basauriko Pirugaintza Peñakoak, beste 12 bat lagun, eta guztira hori 70 bat izango dira, hemen. Berta, 11.000ko armaila daukaz, ez da? Bai, 11.000 eta 300 kapazitatea dauka. Kiroltasunez bueltatu du baloia Atletikek, horregatik jendearen txaloak, eta berri ere partidua abian. Eneko Bobedaren falta dirazi du epaileak, ez zegoen geldik baloi hori. Eta berri ere falta atera beharra dauka, Jilinak. Hortxe da Esmeliki eginiko falta. Gogoratu jokalari bat gutxiago sari dela, oraintxe bertan. Baur oraindik ez delako sartu. Horregatik dago Esmelik ezkerraldetik eta hemen eskuinaldetik Jelic dago. Orain arte ez dugu gehiegi ikusi. Jilinako golegilea. Seinale ona da hori. Bai, bai. Aymeric Laporte, Carlos Gurpegi. Lasa jokatuz. Jokoa kontrolatuz. Atletik. Ba, prisarik gabe. Baloi alde batetik bestera mobiltu, etorriko direz zuluak eta aukerak. Onda. Ona zen, Inolekoren ardiraketa. Ona zen, bai, bai. Indartxu xamarra, behar bada, baina ezen batere txarra. Egin duen lehendabiziko barregaldia ezkerraldetik. Lehen ere saiatu da bat bikoa egiten Ibai Gomezekin, ez zaio ondo atera. Eta hoxe izan da. Horrelakoetan jaioa da, Inigo Lekue. Etxeko zaleak. Euren talde animatuz. Eraso Angelina. Baina presaka eta korrika eta berri ere jabetza galduz. Mikel Rico. Xabi Merinorekin jokatu nahi zuen. Albotik atera da. Baloia atzera. Skriniarrek. Aukera orain Kike Solarentzat. Azeo paria Jaun Andreok, azeo paria egin dion Jilinako atzelariak. Kike Solari eta huts eta bikoa 33. minutua bete ez denean. Huts eta bi Jaun Andreok lehen lasai ari ziren eta hemendik aurrera lasaiago ez du hutsik egin. Kike Solak, huts eta bi Jaun Andreok. Kike Solaren gola 33. minutuan. Hortxe duzue jokaldia errepikatuta, okerrez banago, Pesovskiren hutsa izan da. Baur berriro ere zelairatzeko prest eta bitartean zuen pantailetan Pesovski kapitainaren huts galant hori. Huts baino gehiago oparia. Jilina, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, bai. Hori izatekoa da, bai. Azeo paria. Bai, Angel. Bai, kapitana ganera. Eskertzekoa dira horrelakoak, Bai, baina eske akatz larria, Bueno, markagailuan huts eta bi, eta nik usteote beraiek gauza gutxi. Ni pentsaten eban, beste joko bat ekuiko zabenela, hobeto antolatute, bai, erasoko taldea bai, baina hobeto antolatute. Nik uste dut defentsako lana ez dala ona, baloien urteera be ez da ona, da nik uste dut beraiet daukala jokolari gazteak, trebeak eta abiadura onakoak, baina hortik aurrera gauza gutxi. Baloien erabiltzeko ez dauka kalidade handirik, eta nik uste dute asko be nagusi dela gure Atleti.
Bai, eta hor badaude, bi hiru jokalari zelai erdian, batetik Pesovski bera, baina baita beste biak ere, joko antolatzaileak, Benez eta Katxer, egi esan ikusi ez ditugunak. Lehendabiziko 10 minutuetan bai, baina behin baloiaren jabetza atletikek hartu duenean, ja desagertu egin dira. Bai, desagertu eta ganera, ez da ondo presionatzen, berandu presionatzen dabe, eta urtetzen dabenean gaizki, da horrek zuruak utxiten dut zuten, ikusten dute, ondino aukera gehiago sortuko dituzela gure jokolariak eta gol gehiago sartuko dituzela, segurazki ganera. Carlos Gurpegi. Bobedak eskuinaldera, Xabi Merino, berehala lehen ikutuan Mikel Rikorekin, honek bueltatu egin dio, ailegatu da Xabi Merino erdidatu, eta hor abantaila osoa Boloixak entzat. Gainera, ondoko marra gainditu egin duela baloi horrek esan du epaileak, marrazainak horrelaxe adierazi diota. Aulkian, Iraizoz, Beñat, De Marcos, Aduriz, Bigera, Williams eta Gerai Alvarez. Gerai Alvarez gaztea. Bai, Bilbao lesionatuta. Bilbao Atletiko zentrala. Bueno, etxean gelditu dire Balenciaga da Susaeta, eta gero, apurtxu eta portute dago Ziturraspe, Txeita eta San Jose, da gera izan da nobedadea aurkian, nik uste dute posik egoteko. Da horrek, arrobiko jokolariak, nahi da bez, pasan astean, kaseta baten sektoren estadistika, lehenako mailako taldeak, zenbat arrobiko jokolaria daukazen eta Atletika 18 daukaz, arrobian egon detakoa, nik uste dut hori, gehiena, lehezatzen Barzak eta bar, baina ez. Hoi momentuz, Atleti da nagusi, eta Atletien filosofia ganera ikusten du gora datorela, eta beste eguneko basaria irabazita gero horrek Atletien filosofia gogortu egiten dau, da nik uste dut indarra emoten dutzela, da gazteape ikusten dabe, beste aukera gori, beste taldetan ez da gertatzen. Real Madridko jokolariak urtetzen badau bat eta bi Kastinan jokatzen dauzenak arrobikoak, lehenoko mailan jokatzeko, leheneko junbidire sortik urte bidero hiru jokatzen, kanpora sesio baten abar, da merito handiek egin dituz jokolaria Real Madrid lehenoko taldean jokatzeko. Hori Atletiken ez da gertatzen, eta gero, Bilbao Atletiko jokolariak eta ikusten dabe, pasintala lehenoko taldean jokatu, aukerak danak egiten dabela, eta, gero zuk ipini biozu zeure gauzak lehoko taldean gelditzeko. Ibai Gomezek hartu du baloia, ikus dezagun! Roska pixkatekin sartu nahi izan du, baina asmatu egin du Boloixakek, Ernest Zebilen. Ez du ustekaben arrabatu. Eneko Bobeda, ondo, atzera. Gorka Lustondo. Atzera. Laport, ezkarraldean du Inigo Lekue, berarentza da. Bilbotarrak, Agerraketxerekin jokatuz. Hortxe da Agerraketxe, erdiratu, Kike Sola, Kikutu, bai, baina altuegi iritsi zaio baloi hori. Xabi Merino hartu du alata guztiz bestaldean, eskuinaldean. Hortxe da borrokan Letitxekin. Eta Xabi Merinoren falta adirazi du epaileak. Hortxe da aurreko aukera Ibai Gomezen jaurtiketa eta Boloixaken gelditua. Poliki erloku aurrera eta jaun eta jabe Atletik. Berriore Valverderen taldeak berreskuratu du. Agerraketxe, ondo ari da. Mikel Rikori. Honek luze sakonean Ibai Gomezekin jokatu nahian. Eskiniarrek moztu du. Boloixakek eskuinalderantz. Hementxe da Smelik. Berriore bere eskuinaldean Paur sartu eta gero. Eskiniar. Orain txaloak. Gutxienez baloiaren jabetza zertxo baita mantendu duelako, ez? Gilinak. Smelik. Erdiratu. Moztu egin du Laportek, Inigo Lekue, berarekin Mabuka. Lekue kurrundu, baloi hori oso loratuta atera zaio. Smelikek berreskuratu, Benez.
Pesovski. Mikel Rikok ezkerraldera falta eskatzen du bertako publikoak, ez du horrela dirazi erromaniarrak, moztu egin du orain Babrok. Mabuka, inguruan du Gorka Elustondo. Beasaindarraren falta dirazi du Ategan jaunak. Zutik hor aginduak ematen eta bere jokalariak animatuz. Etxeko entrenatzailea. Gula jauna. Adrian Gula. 40 urteko entrenatzailea. Zutik baita Ernesto Valverde. Schmelik. Elustondo moztu du. Ondo Beasaindarra, Agerrak etxe. Baloia ezkerralderantz. Kanpokaldea Zinigo Lekuerentzat. Lekuek erdiratu, Babrorengan jodu baloiak. Ez da kornerra izango, baina erasoan jarraituko du Albotik Atletikek. Jarri du baloia jokoan. Inigo Lekuek. Inguruan du Benez. Orain bai izan daitekela kornerra. Alaxe da bai. Atletiken hirugarrena. Hala, bigarrena, Angel? Bigarrena, ez? Bigarrena uste dut bai. Beste aldetik bat eta bigarrena hau. Bueno, 5 minutu besterik ez, lehen zati hau amaitzeko. Gogoratu 2 minutuz edo etenda izan dugula partidua, beraz ezertxo baita luzatu egingo da. Ona zen hori, Bai, ona jaurtik eta ona indartzu. Nik uste dute... Bai, eta min hartu du hor, Gilinako jokalariak. Bai, hasieran, bueno... Bai, konbulsioak bezala... Ikaratu gara, Bai, ikaraketzekoa izan da. Ikus dezagun. Bai. Kriston buruka da, Laport biok. Indar handiz. Bai. Bai, eta ez dakit osondo dagoen, Ez dakit jarraitzeko moduan izango den, ze pixkat ematen du... Bai. Pixkat zorabiatuta da bilela. Bai. Eske kolpe gogorra izan da, Laporte burua epili dago, berak baloi jaurtita gero burugaz. Kamila eskatzen ari da orain, Bai, eskatzen ari da baila. Bai, kolpe gogorra, horrekaz kolpegaz kontu zekudia da. Bada espadan kanporatu lehenengo eta ia... Bada torren beran lekura. Bai, leko txarrean ganera, Horrek kolpea txarrak izaten diriz. Eta erorikoa erortzerakoan ere, modu txarrean eta postura txarrean erori da, Bai. Marka da Laporteri eskaltzo pasa, ez ere? 3 minutu baino ez dira falta eta behar bada eutxiko dio. Entrenatzaileak aldaketarik egin gabe lehen zatiari. Baina ez dut uste jarraitzeko moduan dagoenik Gilina taldeko jokalaria. Bai, sekule baino istripu gehiago egon da, nik uste dute 45 minutu bukatu eta gero beste 3 minutu gitxien ez emango da bela. Denis Babro, 19 urteko zentrala. Inigo Lekue, ez du ondo atera baloi hori. Eta orain Mikel Rikok moztu du, Elustondo kurrundu, Kike Sola. Motzean Mikel Rikorentzat, honek azkar lehen ikutuan luze ezkerralderantz, Ibai Gomezentzat, ikus dezagun. Mabuka du aurrean, eskuinanka zerdiratu, eta ia Kike Solak errematatu izan du hori, baina nagusitu egin dira defentsak. Oinarte ikusi duna, beraien zentral biek ondo defenditzen da beholako baloiak, Erdirak eta nahiko honak egon direz gaur, baina ondo defenditzen da zentral biek. Gazteak dira biak, Bai. Babro eta Babro 19 urte. Oso gaztea, bai. Eta 20 ditu eskriniarrek, Bai. Minutu bat besterik ez. Lehen zati hau amaitzeko gogoratu, markagailuan Utxetabi talde zurigorria aurretik, Utxeta batekoa Xabi Merinok, Ibai Gomezen jokaldi polita eta gero.
16. minutuan, eta 33. Pesauskiren opari galanta Kike Solarentzat, Nafarrak ez du alferri galdu, utxe eta biko egiteko aukera. Ibai Gomezek motzean Agerrak etxerekin, Xabi Merino eskuinaldean bakarrik. Aldamenean du berriro ere Agerrak etxe, baloia dozen kasutan Eneko Bobedarentzat, honek Agerrak etxerekin jokatuz, Eneko Bobeda, Xabi Merino, hortxe eskuinaldean baloia Atletikek, Mikel Rico, hemen ezkerrean bakarrik, Inigo Lekue, Laporte berriro ere eskuinalderantz, ez du ondo bialdu, baloi hori. Emegik Laportek 3 minutu luzatuko du, lehen zati hau, epaileak. Esan duena, 3 minutu normala da ganera, zergatik istripuo bi ikusi du, Kamila bi aldiz urten dau, berdegunera eta nik uste normala dela 3 minutu emotu. Baloia berriro ere jokoan, Kike Sola, hortxe duzu Kike Sola, area ertzean, ondo Nafarra, bera jarraitzen du, aurpegian kolpe latza jaso du hor. Kike Solak, abantail osoa zuen baloi hori jokatzeko, baina aurpegian kolpe hartu du, eta bertan geratu da lurrean etzan da. Kike Sola, hortxe duzu jokaldia errebikatuta, aurrean du horre Letic, eta hortxe duzu buelterdi ematerakoan, Zer zaplasteko sartu dion hor begian edo? Itxuraz begian emondotze, atzamarra begian sartu apurtxu betero. Abantailo osoa zuen hor Kike Solak baloi hori jokatzeko? Arrestasuna zeukan erdirak eta ipinteko, beran nahi zaben lekuan, baina nik uste dut horreitik esat not begian emondotzen da. Bueno, beste aukera bat, honen beste ez, Atletik entzat. Entzaiaturiko jokaldia, Xabi Merinoren bila. Xabi Merino noski baloi hori hor area txikien jarri nahi zuen. Baina etzaio ondo atera. Harri du, Bolixakek baloia jokoan. Hementxe da Favro, azkenean jarraitzeko moduan izan da. Zorionez. Gorka Lustondok ez du baloia kontrolatzerik izan. Jilinak berreskuratu. Ondo orain Benez. Teknikoki jokalari ona da, gaztea oso. Baina ona. 17 urte besterik ez. Playoff hauetara iristeko. Beste arerio batzuk ere utzi behar izan ditu bidean. Jilinak, adibidez, Glentoran, lehendabiziko kanporaketan, bigarrenean Dacia Chisinau, eta hirugarrenean Ukrainako Borskla. Aukera Jilinarentzat, Benez, Jaurti, Laporterengan jodu baloiak, erasoan jarritzen du etxeko taldeak hortxe da Esmelic, Horroskarekin bidali nahi izan du baloia. Baina, zaila ondo atera, Oso zaila zan, hori jaurtik eta ondo urtetzea. Baina oso zaila da hori. Bai. Hori Ibai Gomeze badaki egiten. Bai. Hortxe da, Iago Herrerin. Ez du aparteko lanik izan, Ez du ikusi. Amaitu da honen beste ez, lehen zatia. Angel. Bai, oso ondo. Labur. Oso ondo, nik uste dute ikusita markagarua gutxe eta bitan esaten da. Nik uste dute goiti bera nagusi izan dara. Hasieran eukitu ze, arrisku batzuk horratzean, beraiek oso askar urten dabe, intensidadea handia ipinten, baina, ondo antolatu barik taldea. Eta nik uste dute hortik aurrean, lehoko 6-8 minutu hortik aurrean nagusi goiti bera izan da. Gure kokolariak ondo antolatute, aukerek eukida benean nahiko ondo erunda jokoa zelai erditik gora, eta nik uste dute gure taldea asko hobia izan dela. Alai ikusi du gure beraien jokoa, eta nik uste dute baloien jabetza bigarren zatian ondo gainea mobitzen alde batetik bestera baloia, erdiak eta nahiko honak egon direz, beraien zentralak ondo,
galetatik abiadura ona ikusi dute, gauzak oso ondo. Erabaki batzen da holan, eta nik uste dute emaitza ona ekartzeko etxerako. Bai, zalantzari gabe. Bueno, hortxe duzu emaitza Jaun Andreok, Jilinak huts, Atletikek 2, momentuz horixe dugu emaitza hemen atsedenaldian, guk tartetxo bat egingo dugu orain, eta atsedenaldia eta gero berriro ere zuekin izango gaituzue bigarren zatian gertatzen dena zuzenean kontatzeko oraintxe arte. Gabon berriro ere Jaun Andreok, Eslovakiako Jilinatik, Jilina eta Atletiken arteko norgeok atsedenaldian, momentuz, albistonak dauzkagu, talde zurigorria aurretik dugulako markagailuan, gogoratu Europa Ligeko playoffetako joaneko norgeoka dela, eta huts eta bikoarekin oraintxe bertan markagailuan, aldugu esan, Atletik urrats garrantzitsua egiten ari dela, 28ko, hilaren 28ko Monakoko zozketan egoteko, orduantxe, zozketatuko baita multzoen fasea. Huts eta biko horrek, lehen zatian izan dugun huts eta biko horrek, argi erakusten digu, bi taldeen arteko diferentzia, handia baita. Gogotsu atera dira, espero genuen bezalaxe etxeko jokalariak, azkar, fresko, baina behin talde zurigorriak baloiaren jabetza hartu duenetik, amaitu da norgeoka poliki nagusitzen joan da, Atletik, huts eta batekoa iritsi da Sabin Merinoren bitartez 16. minutuan, eta ondoren Jilinako kapitainaren huts baten ondoren, egin du Kike Solak huts eta bikoa 33. minutuan. Huts eta bi beraz, Angel Garitano, hau emaitza importantea da, Bai, oso garrantzitsua. Eta ganera, nik uste dut jauntasun handia erakutsi da bera Atletikek bertan berdeunean. Eta gero, intensitatea ipini dago ikuskizun lerro guztietan, oreka ona, nortasun handia erakutsi dago. Gero, abiadura egaletatik, lasaitasun punto bat bebai, barrutik baloi eukida benean, aukera sortu dituz, eta azpimarratu bia da, 8 jokolari berriak Barsako partiatik ona Balberdeka eta dituzela. Eta maila ona emoten dauz. Hori da garrantzitsu. Eta ganera, nik uste dut emaitza momentu zobia ezin da izan. Da ikusita beraien taldea lehenoko zatien, nik uste dut asko goiti bera aldatu bida bera, batetiri beste gauza batzuk erakusteko. Nik uste dute berriro presio eta intensitatea Atletikeko eukiten bada, lehenoko zatian bezala, nik uste dut ondeño aukera gehiago sortuko dituzela eta asmatu bai engo da bela. Nik uste dute goiti bera, berriro esaten dut, aldatu bila dago beraien taldeak gauzak hobia egiteko eta asmatzeko. Bueno, momentu batetik bestera hasiko da bigarren zatia, Atletiken ez dago inongo aldaketarik, eta ez da ere Jilinan, ezkerraldean orain Atletik, eskuinaldean bere ohiko elastiko horiaz Jilina, Mikel Rico eta Gerraketxe baloiaren inguruan, hasi da bigarren zatia, huts eta bi markagailuan, gogoratu, Laportek luze Sabin Merinori, gol garrantzitsua Sabin Merinorentzat ere, Bakuko Interren kontra debutatu zuen partidu ofizialean, eta orain bere lehendabiziko gola. Urte polita izaten ari da. Demoraldi hasiera polita izaten ari da urdulizko jokalariarentzat. Falta dirazi du Ovidiu Ategan. Epaile jauna jokaldi horretan. Bigarren zati honek aurrera egin ala, uste dut Ernesto Valverdek aldaketa batzuk ere egingo dituela.
atzo ere onartu zuen behar bada Iñaki Williamsi minutu batzuk ere emango dizkiola, gogoratu Angel, Boiseko lagun artekoan lesionatu zen Iñaki Williams. Bai. Eta badugu, berriz zelaian ikusteko gogoa, Bai, aspalditikona, ez dago jokatu mutilak eta normala da hori. Eta, bueno, gaur ikusi du Rico, leroko aldiz partida ofizialga jokatzen, eta nik uste dut ondo etorriko zaila. Bartzelonan jokatu... Bartzelonan barkatu jokatu zituen minutu batzuk, Mikel Rico. Bai, minutu batzuk, bai, 7 minutu usteot, bai, nahi dut esan minutu gehiago partida osorik. Ziratik jokatu eta nik uste dut, garantzitsu dena, berriro ez lesionatu eta sensazio honak, haze kanpora urten, nik uste dut, botella purtsu bete igartzen gako, ritmoa falta zaiola, baina nik uste dut minutuak piratuten dijoa eta ondo etorriko zaiola. Jagorrerin atera da hor eta... Ez da argi bilia zen. Etzegoen Jokozkanpo Jilina taldeko jokalaria eta azkenean Carlos Gurpegik urrundu du. Gutxigate hauxe izan da, etxeko taldearen aukerarik onena, partidu hasi eta berehala burukada bat, eta orain jokaldi hau. Gogotxu atera da, lehen zatian bezalaxe bigarrenean ere, Jilina. Ez da ibili argi aurre errerin, lehen da biziko jokaldian da ongoan bez. Apurtxu bere lo ibili da. Lehen da bizikoaren utxaren ondorioz, aliagatu da bigarrenean aukera. Bai, aran da. Baloia zuzenean kanpora, alboko sakea izango da. Atletikentzat, Jagorrerin, hortxe bitartean jokaldia errepikatuta, baloia sakonean eta aukera izan du hor, Paurrek. Ondo Inigolekue, Laportek motzean, Elustondo, Mikel Rikorekin jokatu, Zonek sakonean, Agerrak etxeri, eskuinaldean du Xabi Merino, badoa Urdulizkoa aurrera, berriore area barruan, erdiratu, eta moztu egin du Skriniakek. Eta aurrera niodoa gainera zentrala, hortxe da. Skriniar, Mikel Rikorekin borrokan, Eneko Bóveda ere bai. Ondo, Eneko Bóveda ondo. Lehen ikusi du jokaldea, Xabi Merinok ondo eroan dau, baloi pase atzeratu eginda, baina nik uste hote aketxe gehiagi sartu dela area barruen. Apurtxu eta atzera egon bazan, nik uste berantzako izango zanela baloia. Egi esan, Jilinak lehen zatian arrisku handiak hartu ditu, horratzean. Bai. Eta zulo nabarmenak eta utxune nabarmenak utzi ditu. Baina nik uste hote apurtxu saldute egoten direzela atzelariak, zergaiti zela herrieko jokolariak ez direz konpontzen ondo. Nik uste dute presio berandu, releboa berandu, laguntzak gaizki, eta gero baloi galtzen da benean, gure jokolariak asko bereto jokatzen dabe, eta nik uste dute gero etorten zaiola baloi erabiltzen gure jokolari batek, eta alboan beste laguntza bat, eta galdu egiten direz atzelariak. Oinarte, obiena beraiena esan dire, da kornerretan eta faltatan zentralak ondo duzela goitik, baina hortik aurrera gaizki. Bueno, partiduko lehendabiziko txarteloria, Lukas Esmelik entzat. 50. minutuan. Ibai Gomez eutsi egindu. Eta ez dio barkatu, epailea Rumaniarrak. Ez da Atletiki zuzentzen dion lehendabiziko norriagoka. Gogoratu, Bukaresteko finaleko denboraldia hartan, Errusian, pitatu zion epailionek, Lokomotiven kontrako partidua. 2 bat galdu zuen orduan Atletikek. Baloi ateratzen utzi du Carlos Gurpegik. Eneko Bovedak jarriko du baloia jokoan, inongo presari gabe, talde zuri-gorria. Laport.
Bon, Angel, datorren asteburuan Liga hasiko zaigula? Bai, Halako batean, ez? Bai, da berriro Barça. Bueno, aber zelan datorren, nik uste dute beste moduz etorriko dela, zergaitik baino ederra emondotze atetik, bai etxeko partiduan da, bai kanpoan be bai. Goiti bera nagusi izan zen, da merezitakoa bat eta bost. Horixe baietz. Bai, beste lekotan, batzuk ez da nahi garrantzirik emoten hori sariari, baina nik uste dut badaukala tamdie ganera, igual berantzan, porque nik uste dut Barcelona pen nahi zaben, hori saria harrapatu. Ez da harrapatu, zeraitik atekin. Noski, Barcelona guztiak irabazi nahi ditu. Bai, hori ba. Baina hor Angel nabardura batzuk ere egin beharko genituzke, nik esango nuke eta bat nator Valverderekin, lehen partiduaren bezperan, inor gutxik ematen ziola horrelako garrantzia Superkopari. Inork ez zuelako behar bada pentsatzen, Atletik 4 eta 8 irabazteko gai izango zenik. Eta lehenengokoan ikusten Eta ondoren, karo, noski, emaitza horren ostean, noski baietz. Bai, eta lehenengo partida hasi baino lehenean, elkarrik ez dan Luis Enrique esan zaben, jente guztiak emoten da bela, favorito Barça, baina, jokatu enbia dela, baina bai, berapek ikusten da bela, apurtxu bete abantaila daukala Barça, zergaitik partido batera erose gartaleike, baina partido bire normalean Barçak abantaila daukala. Ez du ikusi inundik inora Barça. Gero, bai ikusi duna da, irabazten badakila Barça, baina galtzen ez. Jokolari batzik nik uste dute ez dinezion beran lekoan galduta gero partida. Nik uste dute Atletikek beraien kontra jokatzen galtu da benean, beste lasaitasun bat euki dau, da jakin enbia da galtzen eta irabazten be bai. Itxuraz bakarrik beraietaki irabazten. Galtzen ez da maila ez da mon horretan ez. Zerbait gertatu da, ez dakinik. Ikusi du laugarren epailea Ernesto Valverderekin hizketan eta bere talde teknikoko baten bat bidali du. Gustatzen zaio, Ernestori lantzean ben jokalarien gana. Lantzean ben laugarren epaileka hitz egitea gustatzen zaio bai. Bueno, baloia joko Anor. Sakonean Kike Sola. Erne ibili da oraingo honetan Vavro. Txaloak atzelariaren zat, pasea politia zen. Bai, apurtxuet gelditu inda baroia. Baina pasea sakonean hona ganea. Hirugarren kornerra, Angel. Bai. Ordoa gerrak etxe. Bat ere prosari gabe, lasai asko. Etxeko talde animatuen nahian bertako zaleak, Xoxoneak indio ziren, Ipar Amerikan. Eta alaxe, deitzen diete hemengo zalei. Kornerra berriro, bai. Kornerra izango da, Sabin Merinoren jaurtik eta ematen du hor baten batek desbidratu duela. Bikainari da. Urdulizko jokalaria. Konfidantzaz, gustora. Ederki erantzuten ari zaio gainera Ernesto Valverderi. Aprobetxatzen dauze gazteak, aukera Ernesto kondutzenak, aprobetxatzen dauz, eta hori garrantzitsu da. Horren esan, beste alboan dauzenak espabilatu egingo direzela. Hori danentzako da ona kompetentzia. Errenka ikusten dugu, errenka mabuka, jokalari hau lesionatuta izan da azken astean, eta gaur goizera arte, ez du erabakik Gulak, erabili behar zuen ala ez, Adrian Gulak, entrenatzaileak. Gaur goizean proba egin du, gainditu egin omen du proba hori, eta hasieratik jarri du, baina oraintxe bertan errenka ikusi dugu, eta aldatu egingo du. Eta aurrelari bat sartuko du. William Brasildarra. Gizon honek eman zion
aurreko kanporaketan, playoffetarako txartela, luzapeneko deskontuan, Angel. Bai. 123 minutuan, hortxe da William zelaian, Mabukaren ordez, William Alves de Oliveira, Botafogo taldetik, Eslovakiako ligara, gutxigatik ez du, Carlos Gurpegik, baloi hori ate barrura bidali. Bai, badaukagoa. Esatera ari nintzen, Botafogo taldetik, ailegatu zela jokalaria, barkatu Angel, Eslovakiako ligara, Trentzinea hain zuzen ere, gero berriro ere Botafogora bueltatu eta Botafogok berriro ere Eslovakiara bidali du eta hementxe da. Jokatzen William. Hor ikusi du, Gurpegin rematea. Txemi, Gurpegin rematea ikusi du. Gutxigatik, bai. Bai, gutxigatik, remate ona ganera. Ia badaukan suerte eta asmatzen dago, beran 35 urtean. Bueno, kontua kontu, Utxetapikoarekin, bere gogoa eta bere filosofia eta jokatzeko modua erakutsi digu gula entrenatzaileak. Atzelari bat kendu du eta William aurrelari peto-petoa sartu du. Naiz eta atzean, utxunen nabarmenak dituen talde honek. Zelai erdian batez ere. Beste opari bat iaia. Jendea hemen urduri. Bolexak atezainak azkenean konpondu du hasiera batean gaizki eginikoa, baina gutxigatik ez du Kike Solak hirugarrena egin Atletikentzat. Gurpegik moztu du. Elustondo. Nola ikusten duzu Gorka Elustondo, Angel? Ondo ikusten dut, beran maila emoten, apurtxu bete nik uste dut, pilatu dauzea minuto batzuk, jogatzen da, leko hartzen da, orantzean behin zentrale bezala, eta Euskarrian bezala bebai, nik uste dut nahiko ondo gauzak. Horreka dinamiko ona dauka berak, ikuskizun ona barai ondo mobitzen dau, motzean da, luzean bebai, da nik uste dut oinarte ikusi dutena, riko gaz, ondo konpondu dara hor Euskarrian bezala. Futbola ondo ikusten duen jokalaria da, egia da, konfidantza pixkat ere behar duela. Bai, normala da. Zemat de minuto gehiago jokatu, nik uste dut hobeto da. Eta gero, sorterik daukan lesioekin. Bai, eske realean egon zanean lesio asko. Erasoan Jilina, hementxe da Jelic. Kroaziarrak jaso du, baina ezin izan du kontrolatu joan egintzaio. Ateko sake izango da Atletikentzat. Berotzen Atletikeko ordezko jokalari batzuk. Nik uste Valverden asmoa izango zanela. Gerai Alvarez ere bai. Iruroi minuto jokatu da gero hortik aurrera aldaketak egin. Nik uste hiru aldaketak gutxienez egin dut duzula. Bueno, hortxe duzu, aurreko jokaldian gertatutakoa. Joan egin zaio kontrolean, ezkerraldera egin du, luze joan zaio, urduri jarri da, Kike Sola gain gainean, eta ia hirugarrena. Bai, opariak egiten da beraien defentsak eta ateseak, Bai. Eta nik esango nuke gaur Pesovski, jokalari garrantzitsua da eta pixu handikoa talde honetan. Pesovski ere ez tabilela batere fin eta talde honek gehiegi igertzen duela hori, ez? Pesovskiren falta hori. Normala izaten da, olako jokolari batek gaztean tartean, berak ipini bizkate lasaitasun puntu bat jokoan, abiadura emon modean motzean jokatu benean bebai, gero luzean bebai, baina ez du ikusi, oso gutxi ikusi du, bakarrik ikusi du, akatz larria egin da bena eta gola kosta zaio beraien taldeari. Badago beste jokalari bat importantea dena, Benesekin batera, hor zelai erdian, Miroslav Kacer, eta hau ere iaia ez dugu partidu osoan aipatu, Ez du ikusi, ez du ikusi. Kornerra izango da, beste bat. Atletikentzat, bosgarrena iadanik, bigarren zati honetako hirugarrena, hortxe armailietan jendea, lasai asko Utxetapikoarekin, eta ure daten Ernesto Valverde.
Eguraldi ona daukagu egia esan, temperatura ona ere bai, lehen haize pixkateri izan dugu, baina lasaitu da. Eta oantxe bertan, futbolean jokatzeko, primerako giroa. Aportek errematatu du, eta ondoren Xabi Merinok gora bidali du. Xabi Merino orain ezkerraldetik, eta Ibai Gomez eskuinaldetik. Aldatu ditu Ernesto Valverdek. Beste guztiek berdin jarraitzen duten noski. Baloia Gilinarentzat. Babrok luze. Motzean Katxerrek. Esovskirekin jokatu nahi zuen berriro ere. Moztu egin du Skriniarrek. Rikok moztu. Baloia Agerrak etxerentzat. Bat ere presiori gabe eta bat ere... Ondo presionatzen da. Oso errez ateratzen du baloia gainera. Oso ondo orain Inigo Lekue. Aukera politia izan du hor. Ibai Gomezek jokaldi polita Inigo Lekuek egin duena. Oso ondo, eta Ibai kontrolan ikuste dute barrura baino kanpora egin basaben asko jogeto. Xabi Merinok baloia atzera berriro ere, erasoan orain Atletik behin eta berriz arean sartuta Gilina eta Kontrerasoan atera nahian hain zuzen. Hementxe da Jelic, William du aurrean, bestaldean berriz Paur. Paurrek ondo kontrolatu du. Erdiratu Williamen bila. Penaltia eskatu du. Brasildarrak baita bertako zalek ere. Ez du horrelakorik adierazi. Ovidiuk. Penalti eskatu du baliak ez. Penalti eskatu du aurrelariak. Hortxe duzue, Inigo Lekueren jokaldia. Kontrola barrurantza egin dau. Pena. William. Baiza politia zen, Oso ondo orain txaloa William entzat, Jelic area barruan. Ederki iritsi da Gorka Lustondo, ateko sakea. Ateko sakea, hortxe da Mati Jelic. Kroaziarra 24 urte eta talde honetan golegile nagusi. Europan 7 gol egin ditu, ligan beste 5. 12 daramatza guztira. 10 partidutan. Ondo iritsi da hor Gorka Lustondo. Errezo izeuka ganera. Baloi kanpora joan da, baina derean orkatilean joa da baloia. Herrerinak luze, Kike Sola baloi horren bila. Bebrok ikutu du, Skriniar. Bere atezainari, baina hortze zegoen, bada espada prest. Ibai Gomez. Joan egintzaio, Gilinako jokalariari, alboko sakea, Atletik entzat. Oso errez, berreskuratzen du baloia, Bai. Atletikek. Bai. Sekulako arazoak dituzte baloia ateratzeko. Bai, Atletik ondo presionatzen dago ganera. Leko guztiak ondo tapatzen dago, da zaila, da beraiek baloi zelei erdiko jokolariak ez dauko errestasun handirik ez dauko baloi jokatzeko motzean, eta Atletinen presiogaz azkar galtzen dabe. 3 pase jarraian ez da demoten. Erasoan berriro ere Gilina, ezkerraldetik Benez, hortxe Benez, baloia William entzat, atzean dago Katxer. Hor sartu da Carlos Gurpegi eta gola. Gola bat eta bikoa bigarren zatiko. 76. minutuan, golegila Paur izan da okerrez banago. 77. minutuan. Hasieran Carlos Gurpegiren penalti ere eskatu du hemen jendeak. Williamek bularrez kontrolatu, Gurpegi kurrundu, baloia Paurri iritsi zaio, eta ez dakinik hor zote duen Inigo Lekuek ikutu. Bai, baten iko hotze. Bai, gure jokolari baten iko hotze baloiak. Da despistatu egin da berrerin, bai.
bai, lekueri. Bai, Inigo lekuek ikutu, bai. Bai, lekuek ikutu baloia. Nahi gabe, baina... Hortxe, Benesen jokaldia, bularrez joan egin zaio kontrolean Williami, Gurpegi kurrundu, baina gaizki bertan utzi baitu baloia, eta Paurrek jaurti, Inigo lekuek desbideratu, eta ez du bere lehendabiziko asmoa rektifikatzerik izan, Iago Herrerinek. Bai, bueno, Herrerinen errua ez da izan, zergaitik lekueri jotzen baloia, eta despistatu egin dago. Bai. Gaiztotu egin da. Bueno, bertako jendea animatu egin da, baita Adrian Gula ere, hortxe duzu, Jilina taldeko entrenatzailea. Bat eta bi markagailuan. Eta bueno, oraindik, 20 minutu pasatxo aurretik, Bai, jeitxien da purtsuete atletiken ritmoa, baina nik uste horte, halen da guzti nagusi da, pena izan da presegatik eta nik uste horte lekueri espautzen jo Herrerinen entzako erreza zan gelditzeko. Pena izan da. Ez dakitxe zote duen Jerai Alvarez aterako, Kontuz. Jerai Alvarez xeri egin da, orain Beñat atera da, berotzariketak egitera, Iñaki Williams ere berotzariketak egiten, baita Borja Figuera ere. Aldatu egiten dituz aurkitika urtetzen dabe jokolariak beroketak egiteko, batek 10 minutu, gero esarri egiten da berriro aurkian, berriro beste jokolari batara, hori ondo dago, Valverdek egiten dago sarrietan ganera. William. Benesek erdiratu, gaizki Gurpegi buru zurrundu, Merinok jaso du, berriro ere Xabi Merino eskuinaldetik. Uzegi bidali du orain Mikel Rico, alboko sakea izango da, hortxe Jilina taldeko presidentea, palkoan. Eta falta, Mikel Ricoren falta adirazi du. Ovidiu Ategan, epaile errumaniarrak, hortxe duzue. Nahi gabe, baina ostika da galanta modutzen. Bai. Benesi. Erasoan Jilina. Gol horrek ez suspertu egin ditu. Benesen erdiraketa. Gorka Lustondoko moztu. William borrokan. Bai, horrek urten da benetik, Txemi. Erasoan beste gauza batzuk egiten dituz taldeak, William zek urten da benetik. Bera da bir jokaldi guztietan. Jelic, area barnean. Ondo, bai Eneko Bobeda. Eta baita laguntzan, Xabi Merino. Lehendabiziko aldaketa. Atletiken. Beñat Etxebarria zelairatuko du Ernesto Valverdek. Mikel Ricoren ordez. Bai, normala. Lehendabiziko aldaketa. Normala da. Geroko partida titular jogatuta gero, nik uste dut 30 minutu nahiko dela, da nekatuta purtsu bet, eta on kontrolpean eukiteko baloi berriro zelai erdian, nik uste dut ondo dagoela Beñatek urtetzen. Bai. Haze partidu egin zuen Barcelona Beñatek. Bai. Oso ondo, hasieratik ikusi du oso ondo. Da ganean nik uste dut mutilak berriro galoia daukazela, beti zen jokatzen zaben bezala, zergaitik beran jokoan da sinisten dau, eta gero albokoak hori izaten da garrantzitsuena, jefea bezala eukitea mutil bat, eta berarien ikuste dute, bera be ikusten dela, albokoa be ikusten da bera dela jefea hor zela erdian, baloi mobitzeko, eta bera bilatzen da eta da mutilak ikuskizuen zoragarria dauka, gauzak ondo egin ditu, fizikoki be ondo, asko be hobeto ikusten da pasan urtean hasieran baino, da nik uste dut konfizantza hondiegaz. Ernesto Valverde hor gula ikusten duzu, baina Ernesto Valverde ere hortxe aginduak ematen, zutik, bere eremuan. Orain alboko sakea, Atletik entzat izango da. Gol horrek,
Bertako zalak ere suspertu ditu, falta adirazi du azkenean, epaileak. Ez alboko sakea, falta baizik. Eneko Bobedak jarriko du baloia jokoan. Eta orain itxura denez, beste aldaketa bat ere egingo du. Gula jaunak, Mihalic, zelairatzeko prest, arazo fisikoak ere izan ditu. Mihalicek, normalean hasieratik erabiltzen duen gizona da. Baina orain honetan aulkitik aterako da. Jaroslav Mihalic. Ikus dezagun horren ordez ateratzen den. Ikesolak ikutu arearantz. Ateko sakea Jilinarentzat. Bolesakek aterako du, baloia jokoan, aurretik aldaketa egingo du Jilinak. Badoa Lukas Smelic. Eta bere ordez Mihalic. Aldaketa naturala, toki berdinean jokatzen baitute biek. Txaloak Lukas Smelicentzat. Baita sartu den Mihalicentzat ere. Eta bai oso gazteak. Berehala zelairatuko da Iñaki Williams. Badugu William bat, Jilinan. Eta berehala izango dugu Iñaki Williams ere zelaian. Jokoa etenik. Paurrek lehen gogoratu lehen zatian kolpe hartu duela buruan. Eta berri ere zauria zabaldu egin omentzaio. Odola Dariola hor Paur golegilea. Noski, epaileak ez dio utziko horrela jarraitzen. William. Urrundu egin du Gorka Elustondok. Eskreniar. Baloia zuzenean kanpora. Iñaki Williams zelairatzeko prest. Hortxe aldamenean, Paur. Sartu da zelaian. Eta orain, aldaketa. Williams barrura eta Sabin Merino aldageletara. Partidu amaitzeko, ordu laurden pasatxo. 74. minutuan egin du Ernesto Valverdek bigarren aldaketa hau. Gogoratu Sabin Merino egin duela, utxe eta batekoa. Lehen zatiko 16. minutuan. Ibai Gomezen jokaldi baten ondoren. Kike Solari eginiko falta dirazi du orain. Epaileak. Agarraketxe baloiaren 10 falta egin ditu Jilinak. Beste horren beste Atletikek. Hortxe Bolesak. Milos Bolesak, garai batean Trentzinin taldeko atezaina. Eta duela bi denboralditik. Hemen, Jilinan, ateratu Agarraketxek. Esango nuke hor Williamek egin beharreko egin dio leheneko Bogodari. Bultzada txiki bat eman dio eta desorekatu egin du edo. Ze nik uste posizioa irabazita da zioa. Baina apurtxu gora kunzaio. Erdiraketa oso ona Agarraketxena, Indartzu, roska ona, oso ondo. Hortxe da Iñaki Williams area barruan, Angel. Erdiratu. Eta atzelariek urrundu dute. Albokosak Atletik entzat erasoan jarraituko du talde zuri-gorriak. Gogoratu Boizeko lagun artekoan lesionatu zen. Eta gaur osatu eta gero bere lehendabiziko minutuak berri hori jokatu ditu, edo jokatuko ditu. Jokatzen ari da Iñaki Williams. Bogeda
Gorka Lustondo. Atzerago, Laport, ezkerraldean Inigo Lekue. Ibai Gomez. Inigo Lekue, Beñat Etxebarriarekin jokatuz. Lekue atzera, Laport. Talde ondo baskulatuz. Badator honutz. Carlos Gurpegi, luze eskuinalderantz Iñaki Williamsen bila. Agerraketxek berreskuratu du. Jilinakoek moztu eta gero. Beñat. Gaizki kontrolean, Jelicek, luze, William, etzegoen jokoz kanpo bakarriek, atezainaren aurran Herrerin, William, maixutasunez, Brasildarrak, 2-2koa egindu, Jaun-Andreok, 77. minutuan, jokalari hau zelairatu eta dena aldatu eginda goitik bera, dena kontrolpean zirudien, baina Jaun-Andreok, William Brasildarrak hankaz gora jarri du partidua, 2-2. Hemen Jilinak 2 atletikek 2 etzegoen jokoz kanpo, Marrazainak ez du banderatxoa altxatu, Brasildarra ere Marrazainari begira geratu zaio momentu batez, baina ikusi duenean ez duela banderatxori galtxatu, zuzenean ekin dio, aurrez aurre William eta Iago Herrerin, bikain Brasildarra. Bai, zuk esan duzu, zuk aipatu duzu, Williams beraien jokolariak urten da benetik, nik uste dut aldatu egin dela jokoa, Beste sakontaso bat emondotxo taldeari, beste bisitasun bat beran jokoan, eta honi egin daben jokaldea, maizuk egiten dabe hori bakarrik, Esmatu oso ondo ganea. Ikusi du, Beñate galdu den balor hor zelai erdian, gero ez direz konpondu horatzean, desakuste keon direz eta nik uste dute justo txu, baina jokoz kanpo, Marrazaina, berak ikusi zabe, guk ez du ikusi ondo, errepikapenan zelan izan da, baina horri biliko zan, baina gero jokaldi beraiena oso ona. Eta konfidantzaz ari dira orain, Jilinakoak. Bai. Bai, gora etorri direz. Lako gola sartuta gero etorri direz gora berek. Bueno, baloiaren jabetza egin galdu du, baina gero berak berreskuratu berriz. Beñatek, luze, ordoa Iñaki Williams, abantail osoa. Skriniarrentzat. Jendeak gustorago, lehen zatian baino. 2-2. Bueno, hemen ez dago ezer erabakita. Ez. Olako kolpeak ematen da, gol bizartu dituz, bigarren zatian, da ikusi du. Atletik jeitzi egin dago beran ritmoa presioan. Ez dago presionatzen da, presiorik ez duzu egiten goitik eta goiko lerroan da, zelai erdiko lerroan, olako gauza gertatzen direz, jokolariak, aurkariak, baloi daukanak hainketan argitasuna egiten daue pasea egiteko sakonean, ero bizkarrera luzean, eta olako gauza gertatzen direz, hori ikusi du. Jelic. Kroaziarrak erdirantza, ezin izan du Gorka Lustondo moztu, baina ez da kontrolatu ere Mihalicek. Eslovakieraz ez dut hitz egiten, baina iruditu zait hemengo jendea hasi dela oihukatzen aldela partidua irabazi. Inok ezen esperoko bitautze irabazita gero, lehoko zatian ikusita beraien jokoa, aldatu gozanik ikusi duen bezala da berdinketa bina egin. Nik uste dute esalera normala ikusitakoa gero, baina berri ere William, ondo gara Iñigo Lekue barkatu. Erasoan Atletik, hortxe da Gerraketxe eskuinaldetik azkar Iñaki Williams, berarentza da baloia. Williams, kanpora! Pasea berandu. Hortxe izan du aukera Iñaki Williamsek eta kontuz, zaitiratu bat izan du eta. Aportu egin da berriro. Ez dakit ezote den apurtu egin da berriro ere Iñaki Williams. Apurtu eginda berriro ere Iñaki Williams Jaun-Andreok. Bai. Haserre oso. Oscar de Marcos, zelairatzeko prest.
Hortxe Agerraketxeren baloia sakonean Iñaki Williamsentzat. Aldamenean zuen Letic. Bai, jaurtik eta eginda benean, apurtu eginda bai. Bere ala konturatu da. Zaintiratu bat izan du, apurtu eginda berriro ere. Eta negarrez Iñaki Williams, hauxe izan da. Emaitza hobea ere izan zitekeen, baina txarrena zalantzari gabe, hau da. Olako jokalariak berri ere lesionatzea. Dinamika horretan sartzea oso arriskutsua da, Angel. Bai. Jokalari atentzat esan nahi du, konfidantza galtzen du eta... Bai. Eta, bueno, denporaen da mutilak apurtuta gero, gaur berriro berdegunea urtzen dau, eta berriro apurtu, korrika baten, nik uste dut mutila normala da, negarrez ikusi du, da, bueno, normala da, baina, bueno, ia espada asko, baina berriro, hogei egun baino, hogei egunea erogetamar horre hongo da. Hilabete egun beharko du lasai orain. Bai. Pena da. Bai. Baloia Oscar de Marcosentzat. Hau, ez da sekula lesionatzen, Angel. Hau ez. Da, zelango abiadura daukan ganera. Zelango fisikoa da abiadura. Ondo hasi da bengo urtean, Agerraketxeri eginiko falta adierazi du orain epaileak, nabarmena ditu zaineri, naiz eta hemengo jendeak protesta egiten duen. Protesta baina ostika da garanta mondotz. Bai. Hortxe da Benesen falta, Agerraketxeri. Bai. Danari mondotze, baloieri, Agerraketxeri, da danar. Etekinik ateratzen dion Atletikek jokaldi honi. Baloiaren inguruan, nola ez? Ibai Gomez. Hole, barrura joko da. Ikus dezagun. Ikusita zelango lekoa da, barrura joko da. Luzera, ala? Ikus dezagun, itxia. Indargabe. Indargabe, eta atzelariek inongo eragozpenik gabe urrundu dute. Ernesto Valverde. Ez dut uste gustorengo denik taldeak eman duen itxurarekin bigarren zati honetan. Bigarren zatean ez dakite lasaitu egin zen, baina nik uste dut ritmoa jeitsi egin da eta gero akatzape, bai. Beraiek ikusi du, lehago zatian ez da eukia aukerak, Atletik ondo presionatu dau, baina ikusi du errestasuna eukida dela zelai erdiko jokolariak beraienak pasea egiteko. Horren nahi dago esan, presiorik ez dagoela. Presiorik ez badaue baloia olako mailan, argitasun egiten dabe pasea sakonean egiteko, ero bizkarra bilatzeko, eta lan eto direz golak. Eta etxeko taldeak arriskatu egin du, De Marcosek buruz, oso zaila zen, Kike Solak egin nahi zuena. Babro kurrundu du buruz, baloia kanpora, kornerra izango da, beste bat, talde zurigorriarentzat, 6garrena, bigarren zati honetako, 4garrena. Jarri du baloi hori jokoan Beñatek, baloia arean, Bolesak. Bai, Laporte penalti eskatu dugu. Luze. Bate bateri jode dutzela besoan, baina zaila esan ikustea hori. Oso. Mihalitzen falta adirazi du. Ovidio Ategan, errumaniarrak. Nigolekueri eginikoa. Bi entrenatzaileak zutik, Adrian Gula eta Ernesto Valverde. De Marcosek, Kike Solari. De Marcos. Bobedak erdirantza, Beñat, Laport. Ezkerraldean Inigo Lekuek jaso. Bere barnekaldia, erdirak eta ondoren, zuzenean kanpora. Zaila ondo batera.
Bueno, azken 5 minutuetan sartuta jadanik, Angel. Hori ikusi du Valverden arpeien erabakita utziko zuela, bai. Ez dau sinisten. Azerre, Azarre dago, ez dau sinisten. Zeran utxe eta bi junte da gero eta ikusita aurkarian jokoa. Da gure jokoa, bigarren zatian, oin momentuz, bukatu bari ganera, bina duzela. Besoaz kontrolatu du baloi hori, Jilina taldeko jokalariak. Jarri du baloia jokoan Elustondok, ez da iritsiko Oskar de Marcos, ala. Bai, iritsi bai, baina ez kontrolatzeko baina. Alboko sakea, azken minutuetan guk geuk ere, ez genuen uste hori gertatuko zenik, ze lehen zatian ikusitakoaren arabera, bi taldeen arteko aldea nabarmena izan da. Baina, jokalari bat atera arriskua hartu, bai. Eta ondo atera zaio Jilinari. Bai, baina nik uste gure erru hori izan dela, presioan galdu egin dugu, errestasun eukidare beraiek paseak ikusteko, da erresultetzen dabe. Utxe egin du urruntzerakoan Laportek, baina ez du baliatzerik izan horretaz. Katxerrek. Alboko sakea. Best aldaketa bat egingo du Adrian Gulak. Zelairatzeko prest. Michel Eskuarka. Atzelaria dao, ematen du. Orain pixkate eustera aterako dela, Benesen ordez, orain Eskuarka. Hor, izkiaren gainean ikusi duzue. Azento berezi bat. V txiki bat bezala. Hori da eslovakieraz erabiltzen den bustidura. Eskuarka. Eneko Bobedak moztu du. Bobeda berak ikutu orain. Horpoz, De Marcosek eman dio. Luze Bobedak De Marcosekin jokatu nahi zuen. Jilinak berreskuratu du. William eta Gurpegi. Andosilakoa nagusi, baloia kanpora, erasoan jarraituko dela eta guztiz etxeko taldeak. Hemen ez da inor mugitzen. Adrian Gula, partiduan sartuta erabat. Eneko Bobedak jarriko du baloia jokoan. Kike Solaren bila, De Marcos. Ondo, orain Oskar De Marcos. Kike Sola, baloia kanpora. Eta erasoan jarraituko du Atletikek. Batere presari gabe, 2 eta 2. Bueno, bueltako partidu politak geratu zaigu, ez? Bai, baina nik uste dut, baina, bueno, Samamesen. Ezagutzen dabe taldea hoen, da Samamesen nik uste dut ezbardina izango dela partida, gol bi etxetik kanpoan sartuta gero abantaila beran favoreango da. Baina, bueno, ikusi du zelan sartu da den gol bi, aldatu egin da beraien jokoa, Williamsek urten da benean, Williams beraien taldekoa, eta beste abidadura bat euki dago bigarren zatian. Ondo sartu da Atleti hasieran, baina gero jeitzi egin da beran ritmoa, beran presioa, beraiek hasi direz argitasuna eukiten paseak egiteko, eta gero alan asma dituz, gero gure errobi eukiduz, da asmatu egin da golbi sartu beraiek, baina, bueno, beti esaten du, aurkariak ezin dizela, ezin dizela aurkariak autobusetik jeitzi barik irabazi. Ritmoa eta intensidadea, bigarren zatian, izan bizan baleoko zatiako bezala, baina ez da izan, da horako gauza gertatzen direz. Ez direz hainonak, baina maila hona dekoa direz. Ez gure bezalakoa, baina, bueno, aurkariari utxiten mazu gauzak egiten, tontuak ez direz. Emaitza ez da txarra. Ez, oso ona, baina... Utxe eta bi aurretik egon da. Baina arpei txarra gelditzen gatzu, utxe eta bi da. Erabakita beharko genuke. Bai, hori ba.
Baloia kanpora. Skriniarrek ikutu eta gero, erasoan Atletik, Agerrak etxe. Elustondo. Gorka Elustondo bera jarraitzen du. Baloi eskuinalderantz Oskar de Marcosentzat, ez da ona izan. Kontrola, de Marcosen kontrola. Hortxe guardiakoa. Skriniar. Gurpegi, Willianekin borrokan. Gilinakoa William da, gurea Williams, gogoratu. Albisteri txarrena hori izan dugu Iñaki Williamsen lesioa gaur berragertu. Ia hilabete geldik egon eta gero, eta seguruenik beste hilabete bat eman beharko du geldik Iñaki Williamsek. Kontrerasora orain Gilina. Ondo baina atzean Atletik, Laporte, Jelicek ikutu du azkenean eta alboko sakea. Errestasun asko emoten dabe gure jokolariak, hor goikoak eta zelaiardikoak errestasun asko, argitasuna utziteko aurkariari paseak egiteko. Ikuste dute, Valverde horreitik ez da ikusten, arpeiz ikusi du eta ez da posik ez. 2 minutu oraindik gelditzen dira, 2 eta 2 markagailuan. Atletik erasoan, azken minutu hauetan ematen du Atletikek berreskuratu egin duela, kontrola. Hale, ematen du. Eta 3. golaren bila ari dela. Inigo Lekue. Ez da iritsi baloi horretara Ibai Gomez. Eneko Bobeda. Borrokan. Gilina erasora. Baloia eskuinalderantz. Mihalic, William area barruan. Carlos Gurpegi kornerrera. Jendea zutik eta gozatzen. Etxeko zaleak noski. Bai, eta oinde ikusi du. Bizkaitik etorritako. Azkar egiten dabe gauzak berai, zelai erditik gora, eta gure jokolariak lau edo bost gelditzen direz baloien atzetik eta hori ezin da izan. Beno ba, aukera izango du korner honetan Gilina, jende hemen zutik. Ikus dezagon. Aukera, William eta barrura. Eta barrura Jaun Andreok, ikaragarria da. Azkenean galtzaile Atletik, sinistezina, jendearen zoramena hemen estadioan. 3 eta 2 Angel nola azaltzen dau. Bai, nok sinistiko zaben hau, lehanoko zatia ikusi da denak eta gero, espada ikusi telebista, nik uste dute sinistekoa dela. Txaselanko gola ganera, gaizki ongara horratzean, berriro, eta nik uste dut, beraiek asmatu, berriro horre da Williams, bera izan da jokolari hobiena bigarren zatian, talde bietakoa, nik uste dut berdegunean jokolari honena bera izan da Williams, berak asmatu dau, bera jokaldi guztietan egon da, beste dinamika bat emotza beraien taldeari, eta nik uste dute sinistekoa da, baina alan da, 3 galtzen Atletik. Eta galdu egingo du, arauzko denbora agortuta. Bai, nik uste dira bukatu gora da. Izango gehiagorako. Hau, erabaketa gutxunaz. Erretxazea. Ez dute asmatu Zurigorriek baloi hori urruntzen, baloi hori areatik ateratzen. Iñaki ez. Danon errue izan da. Ailegatu zaio. Defensan errue, atezainan errue, danen errue. Eta amaitu da. Amaitu da ikaragarria Jaun Andreok, sinistezina. Gaur hemen Gilinan gertatu dana. Lehen zatia ikusi eta gero inor gutxik espero zuen gertatu dena gertatzea. Gorka Elustondo badoa sekulako haserrearekin burumakur zuzenean aldageletara. Beste jokalariak hortxe gelditu dira zelaian elkarri agurtzen bi taldetako jokalariak. Baina beste batzuk zuzenean sartu dira aldageletara. Gorka Elustondo, Emerik Laporte, beste batzuk ere hurbildu dira Bizkaitik etorritako zaleen animoak eta laguntza eskartzera.
Jaun Andreok, utxeta bat, Sabin Berinok 16 garrenean, utxeta bi Kike Solak 33 garrenean. Bigarren zatian, Gula, Jilina talde kontranatzaileak, William gizon hori zelairatu du eta partidua goitik bera aldatu da Jaun Andreok. William berak egin ditu azken bi golak, Jilinaren azken bi golak, bat eta bikoa Paurrek, bi eta bikoa Williamek, eta hiru eta bikoa Williamek 82 garren minutuan. Ikaragarria, eta noski, segurako jaia daukagu orain hemen. Ez zenizteko. Angel, estadistika horiek ez dute azkenean ezertarako balio. Ez da balio ezertarako hori da, estadistika nagusia. Hori da, ezbardinak izan dinez, zatibiak, lehoko zatien, atetiken hortasun handia erakutsi dau, intensidadea, abialdura ona, aukera sortu, jokoan bebai nagusi izan da goiti bera, da gero bigarren zatian ondo sartu da, partidara ondo sartu da, berriro, baina segune denpora jundane pasatzen jundanean, nik uste hote lehoko zatian nolatun ganean egon da gero bitze galdu dau, eta hori gertazaio. Ja goiko lerroa eta zelaieko lerroak ez dau presionatu, beraiek ja hasi direz, beste gauza egiten, zuloa bilatzen, pase sakonean argitasun asko eduki dau, presiorik ez da belako eduki, eta nik uste dut, berak lehenako gola eginda gero, Williasen urteera, berdegunera, nik uste dut oso garrantzitsu izan dela beraientzako, eta gero konfiantzagaz ikusi du jokolariak, hasiera, nik uste ezinezkoa zelanea beraientzako gola asmatzea, baina asmatuta gero, beste erru baten zera erdian baloi galdu, da asmatu egin da. Ja, hirugarren aia izan da korner baten, ez da izaten normala, baina ala da, beraientzako, festa hundia, ja, gaur. Nik uste Valverde, posik ez dela egongo, bigarren zatia ikusita gero, baina, bueno, nik uste hote Samamezen... Posik oso azar esango nukenik. Bai, hori da, oso azar, ez posik egoteko ez oso azar dengoa, eta normala ganera, nik uste hote, ez da bera emon gure jokolariak bigarren zatian maila, baina futbola horan da, nik uste dute eskerrak Samameseko partidak gelditzen dela, eta atetik nagusi da, nik uste dute berak ipintzen daren intensidadea, eta biadura etxean da konzentrazio nik uste dute nagusi izango da. Baina futbolak erakusten dutzu olako gauzak, eta horrek nahi da bezan, lako zatian bezala ez duzula jokatu, ez duzu ipini konzentrazioan honik, ez duzu intensidadik ipini, taldea zema denpora pasa gero presiorik ez da egin, da horrek gauzak igarri egiten direz, eta aurkariak tontuok espadirez, badaki baloi mobitzen. Eta gero, golak inusuak izan direz, baina azkanean golak. Festa handia. Jaun Andreok, segurako festa, eta erabakita izan behar zena, erabaki geratu da, kanporak eta zabalik oraindik, eta gaur sortzi, Samamesen erabaki beharko du Atletikek multzoen faserako txartela. Ikusiko dugu, hori datorren astean izango da, ostegunean, zuzenean, hemen Euskal Telebistaren lehen kate honetan. Angel, ordura arte, esker mila. Ezin da esan zale guztiari, alajuntizen erari, eskuminak emoteko, baina nik uste dut ez direzelako bidaia bueltakoan posik etorriko ikusita bigarren zatia. Esker mila Angel Garitano, zuei bai Jaun Andreok, esker mila eskaini diguzuen arretagatik, gogoratu! Jilinak 3, Atletikek 2, bueltako partidua datorren astean, datorren ostegunean, Samamesen, zuzenean Euskal Telebistan. Esker mila, eta ordura arte, ongi segi!